Bueno, betxe dezue lekuko asaila, behingoz osatuta. Lekuko asailak Larraitzen historia kontatzen du, gutxi gora bera. Bera da protagonista nagusia. Larraitzi, bueno, sekulako hekatonbea gertatu zaio, lehenbiziko novelan kontatzen da hori, sasi eskola egintzun, eta sasi eskola egiteagatik, bueno, izan zen segada polizial baten lekukoa. Lekuko isila, horrek hankaz gora jarri zion bere bizitza osua, eta gainera areagotu zizkion lehendik ere bazituen zenbait arazo esate bateako familikoak, amarekin zeuzkan liskarrak, bizitza soziala, lagunak, oidanak. Beraz, lehenbiziko novelan pixkat oida esplikatzen dana. Hiruak independienteak dira, baina lotura dute. Beraz, lehenbizikoak jartzen du fokoa gertatu zen hortan. Bigarrengoan, mehatxua izeneko hortan, bueno, korapiloak areagotu egingo dira. Beraz, sekulako forma latza hartuko dute, amarekin daukan liskarrak, etxeko sekretuek, gainera, bueno, lekuko izan daneko segadak, oso ondorio txarrak utziko dizkio, ze mehatxua jasoko ditu. Beraz, korapiloaren korapiloa da, bigarrena, eta hirugarrenak, aurpegiak ondo erakusten duen bezala, arazo guzti aurre egingo die, protagonistak eta korapilo guzti horiek askatu egingo dira. Beraz, askatuko dira lagun artean dituen arazoiek, askatuko da familiarekin daukan liskarra handi hori ere, eta apurka lortuko du argitzea zer gertatu zen segada hartan. Hoxe da trilogia honek dakarrena.